Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez zur eta lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Baztango Ehiza eta Arrantza elkarteko goitzara joanen gara eta bertan Oier Jantzik alde batetik Ehiza denboraldiaren balorazio bat egin digu, Arrantza denboraldiari begira ze berri diren ere aipatuko digu eta jardunaldi berezi bat antolatu dute ere erreken inguruan. Eta berak azalduko digu aski ongi zer duten eskuartean eta Ehiza eta Arrantza solastu ondotik Dutari Muno arrautzeak aztertuko ditugu, Mikel Altzuartekin egonen gara solasean eta berak, arrautze ekologikoaren inguruan balorazio bat egingo digu nola dagoen sektorea eta azkenik saioari amaiera emateko Elizondon kokatzen den Nafarroako Gobernuko nekazaritza eta abeltzaintzako bulegoan Josu Sarobe albaiteroak zenbait berri emanen dizkigu. Saioaren hasieran esan bezala, oraingo honetan Baztango Ehiza eta Arrantza elkartera etorri gara, bere duten egoitzara eta beraien hegaztiak eta bertan izaten dire, eta nirekin Oier Jantzi dugu, bertako langilea. Eta Oier, baina Ehiza sasoia ja esaten aldugu ez, ja bukatua dagola, eta momentu egokia da, pixka bat, ezakit zer dioten iztarik, zer diozuen zuek, balorazio bat iteko nola joan da urtengo Ehiza denboraldia. Hori espezian arabera batzukin hobekio joan da, bertze batzukin okerrago. Adibidez oso denboraldi txarra izan da, ez da oso honitz ibili. Bino aldiz, adibidez, Kazamenor edo Ehiza txikian do, Ollagorrakin jendia izkonten dago. Negu horra izan da, negu egitezko negua, eta horrek beti Ollagor gaiko ibiltzea egiten du. Eta urte ona zentzurtan Ollagorrakin. Gero basurdikin ere bada basurde pilo bat, arazo larri bat suposatzen ari da bai nekazaritzako bai baserri mundurentzako eta batxu arlo hortatik keixa desente, basurde pilaka bada, hil ere haunitzil da, lehen gurtin bezaltxo, 230 inguru, hori hauniz da. Eta alere ez du karrerik atetzen, eta bada kalte desente, bai belasorotan, eta bai baserri ingurutan, eta baserritarrak eixo alde batetik, eta basurdiak arazoa suposatzen du gaur den egunin, hemen inguru honetan, ez Baztanen bakarra, baita inguruko herritan, Lesakan eta inguru horretan, eta hortan gabiltza, horten gainera Ehiza sasoian bertan keixak egon dira, hori ez da normalein Ehizak berak kontrolatzeko balio du, eta basurdiko puruak muga honetan mantentzeko, baina horten alere Ehiza sasoian eta reserbatik kanpore berdin kaltik egon dira, eta elkartetik ari gara hori kontrolatu nahian, baina basurdikin arazo hori, alde batetik ehizatzeko bada, nahian, baina bertzaldetik suposatzen du arazo bat. Kortzotan ere ongi, orkatzare ongi, eta oraina ere desiente ongi. Bai. Uso denboraldia pixo bat tristeago joan dela, baina pixo bat salbatzen du, azkenan usotan aitzen dena, normalen ere, Oiagorretan edo basurdetan ere aitzen dire, ez? Ehiztaria pixo bat diversifikatzen du, ez, gaur egunean? Bai, azkenen, hemen dela urte batzuk adibidez usotan urte honak egoten baziren bazala, urtean, behintzat Baztanen, bertze inguru batzutan hobexuk izan badirere, Baztanen ez da ona izan. Orduan ehiztariak bertze espezie batzuk edo bertze izan mota batzuk bilatzen ditu. Eta hori da euren zaletasuna, eta hortikan batien ezpada bertzin, nik. Lehen ere gehiago behar bada, Ueskaldera eta kanpora jaten ziren basurde izatzera, ez? Goen garbi dago, hemen hurbilin basurde azkarki badela, ez dela kanpora joan berrik, ez? Basurde izatzeko bertan izatu ezkero, favor ere, zonaldean kontrolatzeko pixko bat basurde pila hori, eta hori sumatzen da behar bada, ez? Basurde izien ibiltzen diren taldeak, batzuk hasi dira gehiago geratzen ja bertan, ez? Hemen batzu, ustut, 10 kuadrilla basurdetakok, eta horiek horra hitzen dire, batzuk kanporare, hemen ingurutik, jendia kanpora jaten dena, baina, Ehizak azkenien helburu bat badure, ez? Dela fauna izatzen aldiren animali horiek, beraien neurri sano batzutan mantentzia, inguru giruntzako, baserritarrantzako, mendientzako orokorrin, eta, Ehizak helburu hori badu, eta hemen oantxe bertan, basurdikin arazo hori badenez, beharrezko da basurde Ehiza hori mantentzia, eta eraginkorra izatea, eta hortan nahi gara.
Baztango ehiza eta arrantza elkarte honetan, bazkenean badire denetarik, asko ehiztari eta arrantzale ere dire, eta bueno, denboraldi bat utzi, ehiza denboraldia, eta ja hasia dugu arrantza denboraldia, eta bueno, eskopeta utzi eta arrantzatzeko kaina hartu ez. Bai, aprilean 18 hasi zen, eta uztailako 30 arte luzatuko da, buelta hortan, eta bai, bueno, horten berrikuntza batzukin, batez ere hemen salmonidoen goiko eremuan edo izoki eremuan, amurraiantzako azkeneko urtetatik bada lizentziaz gaina eskurotu ordean bertze baimen bat, baimen horrekin batera txartel bat ematen dute, eta bueno, badire bertze muga batzuk, hor apuntatzeko zenbat amurrain hartzen dituzun da hori, ze neurriak, datu batzuk eskatzen dituzte, baina horten hasi dire, horten arrantza araudibiak ekarri du izokintzako ere bai baimenak eskatu behar izatea, eta, bueno, egun baimen egoten dira, eguneko, eta, bueno, postuan kointzitzen baduzu bertze arrantzale batekin, hor, 20 minutuko txandak daude, gehienez ere, eta, bueno, gero badie bertzelako arau batzuk izokiari dagozkionak, kaso, gure eskualdiman espezie garrantzitsuna, urtetik gotiko izokiak mantentze aldera, bueno, arrantzatuko dire 16 uste direla, 16 urtetik gotiko izokin, eta, bueno, horietara aletzen denikan, uste dut, 17-garrenatik antzina ez da nola den, 7 eguneko, zera bat. Bai, 7 egunez itxiko da, pixko bat adin tarte, bueno, adin hortako da ja izoki koiskorroiak pixko mantentzeko, eta babesteko. Bertzelaz, bueno, beti bezala, aprilean 18 hasi, eta hor, aprilean 18-tik uste, maiatza erditsu aldera da tanda bat, gero ekainatik uztaila 30-ara ere bai, 2 txandatan egin banatu da egoten da, eta 76-garren izokia arrautzen denikan, geldituko da, beti bezala. Bai. Bueno, bai, arrantza feran badirudi, bueno, arrantzale kexu egoten dira askotan ez, arrantzatzera joteko, gaur egunen zaila dela azken entreke baimena behar duzuguna libre arrantzatzea posible joatea, gero baimena galdetu behar duzu trabasko bezala ematen du, ez azkenean, leheno, bueno, aixau egiten zena, gaur dana oso kontrolpean, ez? Bai, hor, departamentutik, bueno, hartu den bideoa da, bueno, urte batzuk amurraiakin batez ere, arazo larri bat zegoen, amurrei gutxi zegoela, eta bueno, hartu ziren bere neurriak, urte batzuz debekatu zen, eta bueno, gero ere libre utzi dute, baina bai, baldintza baldintza estu batzutan edo pixkot estrikto jarriz, eta bai, leheno lana bukatuta joaten zinen bezala inongo baimenik eskatu, orain bai eskatzi zute lehenagotik, bai, Nafarroko inguru giro departamentotik web horritikan edo beraien bulegotara joan, baimenak eskatu, eta horrek suposatzen du traba batzuk arrantzalentzat batez ere, eguraldia dela eta gaur libre duzun egun hori, gero txarratetzen bada eta ja baimen eskatu, baimen bat galtzen duzu, eta bueno, badiro hor baldintza batzuk, arrantzari trabai hartzen dizkiotenak gure ustez, baina bueno, hori da hartu den bidia, eta bai, eta hola beharko du, horten ere. Izokinen kasuan bereziki, oso fama edo boom handi hartu du, ez, izokina arrantzatze hori, bereziki, Endarlaza zonalde horretan, hor ere, jende asko pilatzen da, jendeak ansiedade batekin joaten da arrantzatzera, kupo batzu badire, eta jendea batzuk beti dandik arrantzialak izan direnak, ja pixot aspertzen hasia dire, ja beste kontrol, ezin lasai arrantzatu, jende asko ez, aldatzen ari da ez, gare bateko izokina arrantzata gaur egunekoa, baina guztiz aldatu da ez. Bai, hor batez ere, arrantzale zaharrenak dienak edo bentsat urte esperientzia luzi dutenak errati dute, gero eta zailago dagoela, adin bateko jendeintzat ere ez dute bat ere arresten, azkenen internet bidez, eta azken ez delako oso bera erosua, beraientzat, eta zailtzen ari dire, izokia arrantzan otxura ondia duen jendia, hortan segitzia, eta gaztintzako ere, adibidez, igual izokiten ez da jende honitz hiltzen, baina amurra intanta bai, eta horrentzako ere, gero eta baimenak direla eta ez direla, gero ere arrantza eremuak aldatzen ari dire, peska sin muerte edo arrantzatuta itzultzeko eremuak, gero eta gehiago dire, eta arrantza estraktiba edo, arrantzatuta erametxeko hortako ere 5 baimen bakarra uzten dituzte, eta ez da erraixa, pentsatu nahi dut,
Hortarako arrazoiak egonen direla, baina, bueno, egia da arrantzarako ez dutela sobera erraisten afizio hori, afizio hori mantentzeko. Azkenean badirudi, arrantza bera, afizio bat izan beharrean, arrantzatzea lujo bat dela, entreke trabak, lizentziak eta gauza eta beste, baina horrela da gauza, demagun, espero dugu, ibaiaren oberako izanen dela, guztion oberako, eta berriz ere, ibai, gure ibai hauek, Amurra eta Izokinez, gainezka jartzen diren, da, Esperantza hori da, bintzat neurri hauek oberako zatia, baina, hilarran azken urtetako emaitzak ikusta, eta hartzen nahi diren modalidade berri horiek, igual laguntzeko intentzio zeitu duten, baina, emaitzak ez dire ez dara ikaragarri honak, kupoi behira, eta, ikusiko da, baina, gure eskuten ez dagoenez, bere errespetatu, eta arrantza arauak errespetatu, eta listo, ez da bertzaukerik. Eta bukatzeko bereziki aurten jardunaldi berezi bat arrantzaren inguruan antolatu duzu, zuk azalduko diguzu hobeto noiz den, eta zer da antolatu duzuena? Aurten, hemen Arrain Migratzaileen nazioarteko eguna dela eta aprilak 21 antolatu dugu jardunaldi bat. Arrantzan ingurun, minio gehiago, erreken ingurun, eta erreken mundu hortan arrantzare sartuz. Eta batez ere gure inguruan, errek hauek azken altxor bat dira, inguru giro aldetik, ingurumen aldetik, eta jendiri pixkot ezagutzera emateko. Batez ere bidasoa, inguru hortan azken izokia ere Arrain Migratzaile nagusinetako bat denez, eta gure inguruan nagusina. Jakiteko ere ze altxor dugun hor erreka horietan, eta errekan inguruko kontzientzia hori sortzeko, gizartin aldien gaztina hartin, haunitzek ez dakigulako beharra dina, eta zaharrek bazekiten hori galtzen ari delako, eta errekan inguruko kultur hori galtzen ari delako, eta horretako antolatuko jardunaldi hori, hitzaldi desberdinakin, arlo zientifikoa eta arrantza arlua pixkot uztartuz. Goizin izan dira hitzaldi zientifiko guk errateko modun. Lorea Flores lesakarra egonen da, biologian doktoria, eta antolatzaileetako batera, gurekin batera, eta gaina bere iniziatiba izan zen, hilarran. Eta gure gana jozun, eta iruen artin, elkarte artin eta beraien artin egin dugu, eta berak eman du hitzaldi bat, gero Rafael Miranda biologian doktoria ere eta Nafarroko Unibertsitateko irakasleak ere bertze hitzaldi bat emanen du, eta Jorge González baita ere biologian doktoria eta ingurumen aholkularia, berak ere bertze hitzaldi bat. Hiruek erreken inguruan, faunan inguruan, erreken osasunaren inguruan, eta Lorean kasuan errekara eroitzen den egurrilaren garrantzian inguruan, bertako faunaren konservazioan. Eta arratsaldien izan da, arrantzaleen txanda, hortan berako arrantzelkarteak lagundu batu, eta beraien esperientzia kontatuz, arrantzako tresneria irakutsiko digute, eta baita erreka, bidasoan dauden izoki arrantzarako eremu benak, eta pixko bat beraien esperientzia azkenin horiek izautzen baitute egiten erreka nola den, eta arrantza mundu nola den, eta hori izan da. Esan duzu, apirien 21, eta lekua? Apirien 21, beran izanen da, bera landetan, kulturetxo ondoko eraikinin, eta animatu bastandekan arat joan nahi duen guziak, edo eskualdetik arat joan nahi duen persona oro ongi torri izanen da, eta agertzia, gonbide dupena luzatu. Ongi, Oier, ikusi dugu muitzen izatela unitz, gauza guzti hauek ongi etorriak, eta espero duguna da, arrantza denboraldi honetan, arrantzaleak gozatzea arrantzan, eta behin denboraldia bukatzen delikan, berriz ere kontaktuan jarriko gara, eta zer moduz joan den denboraldia aipatuko edo azalduko diguzue. Eskerrik asko eta beste bat arte? Zuri, eskerrik asko. Hemen gaude, Dutarimuno arraultzeak aztertuko ditugu, gure gibelkaldean Oio kuadreia bat, nire alboan Mikel Altzuart, eta azkenean arizkunen gaude, azpiluko eta aski hurbildugu, baina lursai aldetik badirudi arizkunen gaudela, baina leku pollitan, nola nahi ere, eta Mikel, Dutarimuno arraultzeak, ekologikoan ekoizten diren arraultzeak,
baina esaten aldugu ja gizon esperimentatua zarela sektore honetan, ez? Urteak segidan pasatzen dire, eta bueno, hasi zinenetik gaur egun arte, baina urteak joan dire, eta bai da momentuan, bueno, esperimentatua zara sektorean, ez? Bueno, urte batzuk ari gara hontan, hala ere beti ikasten, ez? Orduen, batzuk hor barna izaten dira adituak, ni naiz aritua, errekin, ez? Eta, bueno, egierran beti badaude gauzak ikasteko, ez? Lehen hor erten zuten nekazaria beti aprendiz, eta azkenian ere bai motivazioa eta ilusioa hortik heldu da haunitz aldiz, ez? Gauzan interesa mantentzea, kuriosidadi izatea, eta hobetzen alden gauzetan hobetzea. Zure arautu dizu urte askotan ere, gizartean eman den krisi orokor horikin batera, arrautzak eta ekoizten, konsumitzaile ere bilakera bat izan du konsumitzaileak ere, hasieran ekologiko hitza iaia zertzen, zer adierazi nahi zuen ez jakitetik, bain esaten dugun azken aldian ez, ikusten da konsumitzailea beste pauso bat aurrera eman nahi duela eta produktu ekologikoak baloratzen dituela eta konsumitu nahi dituela eta sakelak laguntzen diola, ez? Zuek ere pixkat sumatuko duzu, ez? Bueno, gure kasuan arroltzia oinarrizko elikagaia da, orduan produktu ekologikoen, elikagai ekologikoen konsumoa gora daie, hirietan, eta arraultzaren demanda handituz daie orainikan ere, ez? Orduan, bueno, badakizue dela urte batzuk Nafarroa osoan jaian initzela bakarrik, eta orai bagara kuadria desentekoa, ez? Bagara dozena bat, eta dena arroltze guzia ateratzen da, ez? Gu beldura handiago dugu, ja bertze ekoizle handiek, bertze giseko arroltzeak itentuztenak, eta hasi direla, ere bai, inbertsio handiak egiten hontan, eta gure ustez ez dira ekoizpen ekologikoko granjak, ez? Araua beteko dute, segun araua nola interpretatzen den, baina ikusten dugu, hortik barna, direla milaka eta milaka oioen granja ekologikoak egiten. Guk badugu indar gune bat, eta da hurbiltasuna, ekoizleak gu gehonek banatzen dugu produktua, aiatzen gara dendara, jatetxera, eta bezeroak arroltze freskoa jateko aukera badu, ez? Ekologikoa izatea eta freskoa ez izatea kontrasan handia da, eta momentuz ekoizle txikiek zuzenean saltzen dugunok eskaintzen aldugu hori, ez? Arroltze ekologikoa eta freskoa horrekin bakarrik ematen zaio produktuari bere balore guzia, ez? Eta hori da gure indargunea, ez? Izatea bezero bat Nafarroan gauden, Nafarroan bertan, Iruñera joan alizatea, eta ikustea, bai komertzio txikietan, bai jatetxetan, bai konsumo kooperatibetan, gure produktu estimatzen dela, baloratzen dela eta konsumitzen dela, ez? Eta horrekin batera prezio bat lortu gure aktibidadean duintasunez aritzeko. Urte osoko martxan gero oilategia bentuzu kasko batean, leku oso aireatua, eguzkitsua, lursai politekin inguruan. Nola antolatzen duzu pixo bat urte osoko, eguneroko lana, salmentak urte osoan zehar ezagitan antzekoa diren, eta horretarako antolatu behar duzu pixo bat, oioen loteak, ez? Bai, egia da guk salmenta utzune izaten dugula udan, eta horri begira bilatzen dugu nolapaitere ekoizpena ziurtatzea urte guzian, eta udan aldela oioak aldatzeko aprobetxatu, edo kentzeko aprobetxatu, edo bai, egia erran nik badut abantaila bat bertze batzuen aldean, eta da baztanen udan turismoa etortzen dela, eta egia da Iruñen San Ferminak direla, eta aldatzen da ikeragarri, eta salmenta jaurtziko da erdira edo gehiago, ez? Baina, egia da, baztanen urte guzian ez dutela igual saltzen horren bertze, nabari da, kanpotarrak heldu direlaik, produktuak gehiago mugitzen dela, ez? Eta horre konpensatzen du pixka bat, ez? Iruñen saltzen ez dutena, hemen inguruan saltzen dutelako, ez igual. Hala ere, aprobetxatzen dugu, olio zarrak kentzeko eta berriak sartzen ditugu udazkenean, edo, nolabait ere hori aitzinetik dakigunez, horren arabera jokatzen dugu, ez? Ez dugu guk urte guzien ekoizpen bere izaten, olioak nola dauden, ze adina duten, nola dazin, zerbait gertatzen den edo ez. Kasu honetan, negua izan dugu arras euritsua, euriarekin ez ditugu inbertze ordu kanporat atratzen, ez? Azkenean,
sortzen ditu horrek ere zenbait arazo, ez? Loia egiten da, barna ere xukutasuna, xuku mantentzea gustatzen zaigu, edo mantendu behar dugu arazorik ez izateko, arroltziak ere garbiago etortzeko, baina, bueno, oroar moldatzen ikasi dugu urtekin, ez? Eta bueno, hoixe da pixka bat ernegoteaz, granja bizita maiz egitea, ikustea ur fugarik ez dagola, edo pizti baten erasorik ez dagola, edo dena normal daiela, ez? Erran dezagun granjan median sartzen gara 3-4 aldiz, beti hemen gaude eta egon beharra dago, egun bat ezin dut huts egin. Ez egite arraultzak erruten zure oiategian ze adinekin hasten dire eta noiz arteko entzen dituzu utxera bera? Hoi da, industriatik desberdintzen gaituena, ez? Guriak ez dire hain agudo hasten, bertze granja hundietan nahi izaten dute alden ekoizpen gehiena alden epe laburrenean kenduz, ekonomiak alagintzen duelakoz produzio industrial batean, eta margenak txikiak diren tokietan kantidadeak horrela jokatzera eskatzen du, ez? Zenbakiek eskatzen duten dinamika. Gu berriz, oioi azten uzten diogu, eta argia ez diogu sartzen bapatean, ez? Pixkanaka sartzen diogu argia, eta orden oioa ez da ingoizik hasten, ez da 20 astekin hasten, hasten da 24, 25, eta 30 astekin dago ja pixka bat jatu da gorenera, eta gero batez ere oioak kentzerakoan bertze kentzen dituzte urteakin kentzen dituzte, zen arroltziak oskola edo azala hasten da ahultzen, eta hoi manipulazio industrial batean automatizatua dagonean dena problemak sortzen ditu, gu berriz dena eskuz egiten dugunez arroltzen bilketa, oskola hain sendua izanik ere arroltze horiek jateko ez dute inongo arazorik, eta guk luzatzen dugu oioaren bizitza urte bat erdi 2 urte tarte hortan, ez? Hau da, ematen dio, doblea, ez? Ikusten da oioak pixot kanpoan dabiltza, ateri irauten du eta bereek ere desiatzen dugu lagu bezala, baina eguzkian noiz ateriko eta gozatu naturan kanpoan, ez? Bai, eta gero hemen azkenean bastanek desberdintasuna da bertzetokiekin, hemen berdea, belarra urte guzian neguan ezik etortzen dela, orduan neguan egonda kanpoa edo lurrak egon dira geldiri, baina jasi da belarra, udaberriarekin batera, eta hori ere oioak estimatzen dute, kanpoko belarra mokoka ibiltzioi. Kanpoko belarra eta ere, mokoka ibiltzen dire, eta gero ere laguntza bezala, nola ez, pentsu ekologikoa ematen diezu, ez dakit pentsu ekologiko horretan ikusi da aurreratu dela asko. Dut esan, oso, nutriente aldetikan gaur egunean oso ekilibratua dago, aurreratu da asko, ez? Jaten duten ahotikan, badakigu oso ona dutela, ez? Bai, pentsu ekologikoan batez ere etxek lehen gaia alden honenik lortzea dela, ez? Ezin da pentsurik egin oiuendako gaur egun soiaren tortarik gabe, ez? Eta pixka bat guk ekartzen dugu Frantziatik bermatzen dakute momentuz sojariko kalitate honenekoa dutela, ez? Hala ere, hasi da bertze pentsu etxe bat hemen, Gipuzkoan berean, Tolosan, lehen bazagon bat Bizkaian, Goinmar, eta orai bertze bat badago, diba hasi da, eta ekoizle batzuk ari gara probatzen, eta emaitza honak ematen ari dira, ja ekoizle batzuk ja aldatu dira, eta bai ikusten dugu pentsu ekologikoak ez duela inbidiarik, bertze pentsuen inbidiarik, ekoizpen aldetik emaitza honak lortzen direlakoz. Eta pentsu ona, belar ona, eta gura ezinbestekoa, eta hortik aurrera ja arrautzak jartzea, kalitatezko arrautzak. Bai, hori da, ez. Gure lana da tarte hortan egotea, ez. Animalain zainketa, guk ez dugu animaleak, badakizu, abeltzain guziek, preventiboa landu behar da, animaliak ez dira eritu behar, eta hortarako alden egoki eta elikatu behar dira, eta ebitatu behar dira arriskuak. Ez, arau batzuk pixka bat zaindu, ez daitezen eritu, eta horrekin ekoizpena ziurtatu alizatea, eta nolabait ere emaitzak ere onak izatea, ez.
Badakizue, ikusitzuleak, dutarimuno arraultzeak, paraje zoragarri hauetatik ateratzen dira, Mikel lekzioen bezala, hasiera batean bera zen bakarretako bat Nafarroan, alare fuerte jarraitzen du, maitatzen du bere sektorea, eta azkenean horrela lan izan ezkero, emaitzak etortzen dira, eta nola ez, bere kasuan, dutarimuno arraultze ekologikoak. Eskerrik asko Mikel, eta eguzki bixot ateratzen den, eta danak gozatzen dugun. Mil esker. Mil esker zuei. Josu Sarobe albaiteroarekin gaude hemen, Elizondoko bulegoan, eta Josu, ikusten dugu noz nahi, jendea sartzen dela, nekazari eta beltzainak zuen bulego hauetara, eta pixka bat aipatu nahi zenuen gaur egunean, etxetikan internetez, zuen bulego virtual honetara sartzeko, eta gauza asko etxetik egiten aldirela, ez? Bai, aparte legez ere gero eta gehiago harreman administrazionekin izan behar da, gero eta gehiago interneten bitartez, torri beharrean paperekin eta bologiefakin taula, alde batetik aukereman, eta bertzaldetik uste dut badira lege batzu jai direla, obligatzen, behartzen jendeari administrazionekin harremanetan paratzeko interneten bitartez egiteko. Eta tresna bintartean, guia baitugu tresna batzuk, ganaderiko departamentuan, ganaderiko zerbitzuan, eta aspaldin hasi ginen ofizina virtual ganadera ditzen zaionarekin. Hori da, ez, azkenean, interneten afera, ez da atzo gaueko kontua, ez, urteak pasatu dire, suposatzen da generazio bat pixkot adinduago zirenak ateri direla, eta gaur egunean, sektorean daudenak, badela jendea aspalditxo sartu zena gaztea, nahizta horren adin pixkat izan, da horiek bereziki, mentalizatu eta erakutsi ez abantaiak dituen, ez? Bai, azken finean, kontuak hartu eta, haunez sektoretan kusien bezala, denbora haunez galtzen da, bueltaka, goiti-beiti, papeleoak eta haure, eta jendea eskatzen du, etxetik haunez tramite egitea, iten duzu etxeko lanak normalak, eta ez duzu galdu behar goiz oso bat, unat etortzen edo Iruñara joaten. Horregatik, aizten erran duguna, badire tresna batzuk, gauz batzuk, bakotxak etxetik internetez iten alditunak. Zelan izango ziren adibidez etxetik iten aldirenak? Gure kasuan, egunat etortzen direlikan, giak, altak animalienak, konfirmatzea giak, gero libro esplotazioan ateratzea, tokatzen bazaio espezione bat, ateratzen altzeko zituzten giak, libro esplotazioan, orduan, gutxi gora bera ofizinan hauniz gauziten direnak, hemengo ordenadoretik, bakotxa bere etxetik itealko zituen. Hortarako, ez da izaila, sartu bat zara internetean, agertzen bali mezu ofizina virtual ganadera Navarra, agertzen zaizu enlazea, hor sartzen zara, sartzeko behar duzu DNI, karna identidad eta haziendako pinaren ondarreko lau zenbakiak, eta sartzen zara pagina batean, eta hor agertzen da zure tarjeta ganadera, zure esplotazioan ganadera. Eta azkenien da, enredatzea, haunez gauzak iten alditu, gero baita ere gure komunikazioa saneamiento gero eskatzen aldire, edo saneamientoko emaitzak, analizisen emaitzak, subentzionearen hauniz zenbat kobratu den, hauniz gauziten aldire. Ezagit behar bada, jendeak esan du, esatea arrezaduk, gero sartu behar duko ordenadoren blokatzen du, dana betiko ez, informatika badaki nola den, ez, ongi du jolekan ongi, baina aski da boton bateria eman, da trabatzea, eta ikastaro txikiren bat edo ongi izango zen, ez, pixka bat nozbait deialdi bat egin, eta, abeltzen kuadria bat, nekazer kuadria bat bildu eta azalpen batzuk eman, ez? Bai, hemen ere akusten aldugu, baina hala ere, aseguratzen zut, etxe guztietan bada espezialista bat informatikan, ez dakit 12 urtetik goiti, horietakoa, baina sartu ezkeroz, begiratzen aldat, baita ere, logikamente, unat etortzen aldire, galdetu, baina sartzen badire eta konturatzen balime, hauniz gauziten aldirela, eta erraten duguna, bada jendea baduna ohitura, inkluso ez da zuterrain aitzak edo eskusa bueltaska bat mateko, eta tortzenea ofizinara, eta haure, baina, bertze batzuk, urruti bizi direnak, jakite aldute, bentaja nahiko baditula hauek, kuadra haundiek orduaren bitartez iten dute, gero baita ere ahorratzen da diru hauniz, zeren hemendik giak ez dugu kobratzen diruri bat ere. Gia debalde dire. Eta, kanbio, bertzaldetik papere hainez eta beti kobratzen da pixket. Eta hori, azkenien, pixket hori aldiro pixket, suponitzen du urte ondarrean, bai. Eta hori da, zuk esan duzuna, azkenan dozein aur
aurrak, ere, 10-12 urtetik goitzi direnak, jaio direia beraiek era digital honetan, eta, segida menperatzen dute, pipak kontraseina sartu eta lagunduko luketere etxean. Beste gai bat nahiko burua uste edo, solasa sortzen ari duna da, ardien diru laguntzak, ez? Badirudi jendeak zula ikusi nahi, edo ez dela entetzen nola joanen diren, ez? Bai, azkenean, gutxi gora konturatzen zara, errezenso iterakoan, behiak gutxi gora bera, urten hasieran beti erraten dugu, inber dela rezenso. Jendea behiak eta behorrak automatikamente iten da liburuen, animale bakotxa badu bere pasaportea edo bere tarjeta, eta hoi erresa da badu belarretako bat. Ardikin, zenso iterakoan, ez da klaratzen zenbat ardi diren nolakoa den subentzionia eta bidena. Eta hori baita ere, nahiko lotuta dago, aizten horren dugun, ofizina virtual ganadera horrekin. Ardikin subentzionetan kontatzen dena da, ze ardi diren urtarrilaren lehenean. Horiek kontatzen txugu, horiek deklaratzen duten araberean. Orduan, ardi horietatik, gero ganaderoak saldu behar ditu ardi horien kopuruan 160 bildotxetan, matadire bizitarko saldu behitu, ekainaren lehenetik maiatzen 30 artio. Gero urtarrilaren lehenetik aintzin, saltzen adituzten nahituzten ardi guziek. Ez da behietan bezala mantendu behar 4 hilabetez hazienda esplotazionean edo ez da reponitu behar. Kentzen baitut 6 ardi, erose baitu bertze 6 edo bildotxak ez. Zenba deklaratzen diren, urtarrilaren lehenean, hoien 160 bildotxetan saldu behar dire. Edo bertzenaz, esne litrotan 80 litro ardi bakotxeko. Orduan, hori bai, izan behar dira animaliak egon behar dira bi txapakin, txapa identifikazio individualarekin, fetxa bietarako. Horrek erran nahi du gutxi gora, errexena izaten dela, liburu esplotazioan beti aldia mantentzea, ardien liburuen aldia mantentzea. Eta ardien liburu hortan, ordenadan agertzen dena, hori deklaratzea urtarriaren lehenerako. Horren pixket pasatu da peoiek, baina, ez da zaila eta horregatik importantea da ardien liburu hori aldia mantentzea. Eta baita ere, aiztion lotuta errandugunarekin, hemendik aintzin, nahiko ituzte, Nafar gobernotikan, haunizgia kendu paperezkoak. Eta erabili bakarrikan, edo pasaporteak, edo daiak, behietan, matadira emateko edo moitzeko, eta ardietan, zenbaki individualizatekin, gia digitala edo informatizatuta. Horrek suponituko zaie lan gehiago, honitzen nekazari eta etxetik iten bali maute, kasten bali maute, honitzen zobe. Eta hori ongi inezkeroz, liburu ongi geldituko da, eta orduan deklarazion dezenso ongi geldituko da egine, eta subentziotarko ajustatuko da. Hobe, ematen du pixka zaila dela, baina jende aske poliki sartu behar da horietan. Askotan eta gehienetan gauzak ongi egiteak, errezago da gaizki egin da bueltaka ibiltzea baino. Diru laguntzekin bukatzeko, ez dakit orokorki paken diru laguntzak, eta, arzo zer aldatu da bereziki, jendea konten dago edo? Aldaketa handiena Nafar mailan izan du da, zona montainarako, orain arte ATP zirenak, bazen muga bat gainetik eta bertze muga bat azpitik. Azpiko muga hori pasatu behar ziren 4.200 eurotatik rendimento neto agrario ATP izateko. Azpiko muga hori kendu da eta bakarrikan dago gaineko muga. Orduan horregatik, hauniz nekazari gelditzen ziren ezin ailegatuz 4.200 euroietara eta aurten hemendik aintzin horiek kobratuko dut ere bai. Albiste hobeak behintzat, eta betiko moduan eskerrak eman zuri, badakigu lanpetuta zabiltzala, eta mendikan ikusentzulei animatu ez, Josu dion bezala, etxean lan asko errazten alda, papeleo burokrazia asko etxetikan egin, eta torkizunen hori etorriko da, torkizuna baino ego epe laburrean ere, eta lehen azten bagara, hobe. Eskerrik asko, Josu? Zuei, Bale, horte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!